Horrekin lotutako gastuetara bideratzen omen da mendekotasun handia duen norbait etxean baldin badugu. Pentsa ezazue, zuen etxeko diru sarretatik 170 hortara bideratu behar baldin baduzue zer den geratzen dena, ez? Bataz beste dena den hau ez da ohikoena, bataz beste diru sarreren erdia bideratzen delako menpekotasuna duen pertsona baten gana, baina hala eta guztiz ere asko iruditzen zaigu, eta noski, ez ditxuk esan moduan muturreko kasu horietan, familiak geratzen dira, askotan ezer gutxirekin, eta guk gainera zuzenean kasu konkretu hori duen lekuko batekin izan gara, gu ez, Urko Aristi, gure lankidea. Arratsaldeon Urko, zer modu? Etorri Urko. Bueno, egia da hori ez, hori ez dute datuek ere erran beharrik geuk ere badakigu mendekotasun handia duen pertsonak, atentzio handia behar duela eta gastu handia dela. Bai, besteak beste, horrek nolabaiteko familiko bizimodua goitik bera aldatzen duelako, ez da? Arreta handia behar izaten duen jendea delako, gainean 24 orduz bateon bat egon behar izaten delako, orduan etxekoren bat hartzen badu ardura hori, arek lana egiterik ez, diru sarrera bat gutxiago, eta ura zainduko duen bateon bat hartzen badugu ere, diru sarrera nahikorik behar bada ez, ura ordaintzeko. Hori konpontzeko asmoz edo, badakizue, menpekotasun legea ezarri zela duela urte batzuk badira, 4-5 urte okerez banago. Eta gauzak aldatu ditu? Bai, aldatu ditu. Zenbaitek laguntza jasotzen duelako, susmoa da ez direla behar bezalako laguntza guztiak jasotzen, eta batez ere ez direla bazter guztietan laguntzak berdin jasotzen. Oraintxe bertan, estatuan 4-5 erkidegotan betetzen da menpekotasun legea, Euskal Autonomia Erkidegoa haien artean, baina Nafarroaren kasuan adibidez, gora egin beharrean, bera egin du laguntza hau jasotzen dutenen kopurua. Diru laguntzari buruz ari zara? Bai, diruz laguntzen da, nolabait ere, bi aukera edo badira, ez da, menpekotasun hori duen pertsona hura egoitza batean edo egon beharrekoa baldin bada, egoitza horren mantenua ordaintzeko, bestela hartaz arduratuko den langileren bat edo etxekoren bat ura saritzeko edo haren ordaina behintzat emateko modua, eta halakoak badira, ez da, kontua da noski hor menpekotasunen artean ere maila desberdineta zarituko ginateke, eta muga nun jarri horregoten dara askotan gakoa, ez da, bati menpekotasun nabarmena iruditzen zaiona, behar bada instituzioari edo erakundeari ez zaio nahiko iruditzen ez. Horrein bat da aldagai daude, zebatetik da zenbat pertsonek jasotzen duten laguntza hori eta zenbatekoa den laguntza hori ere. Guk Espainiako gobernuko datuak ditugu eta Espainian osoan zehar 2 milioi pertsona daude olako menpekotasuna dutenak euren datuen arabera, eta 750.000 pertsona dira laguntzak jasotzen dutenak. Zuk esan moduan, batetik non dagoen muga zer den edo nork merezi edo behar duen laguntza hori, eta bestetik laguntza horietako zenbatekoaren olakoa den. Zezuk olako familia batekin izan zara ez dakiz zer esan dizute? Gu Maierrekin izan gara, Maier itxasoren ama da, itxasok 13 urte ditu, eta gaitz bat badu, buru gaitz bat, eta horren ondorioz ez du mugitzerik, ez du hitz egiterik, eta nolabait ere 24 orduz behar du hartaz arduratuko dunen bat. Maierrek berak aipatu digu beraiek adibidez laguntza jasotzen dutela, lege honek ezartzen duen laguntza jasotzen dutela, baina begibistakoa da ez zaiola nahiko gertatzen. Orain arte adibidez berak bakarrik zaintzen zuelako, 2 urte zituela aurrak banandu egin ziren bere gurasoak, berak hartu behar izan zuen ardura, lanera ere joan beharra, kontuak ez dira aterako, oraintxe buruan ari zareten bezala, eta orduan, laguntza hori ongi etorria da noski, lehen baino hobeto dagoelako, ez da, legea ezarri aurretik baino hobeto daudelako orain, alare ez da nahiko, argi da berarentzat ardurarik nagusina ez dela diruarena hori, baina, berak dion bezala, bizitza duin bat izateko diruare beharrezkoa da, eta hori ere bermatu beharra nolabait, ez da. Gaur hau dugun ikerketa honek dio aurrekontuaren 170%, etxeko aurrekontuaren 170% xautzen dela alako kasuetan, eta berak dio baietz, bataz beste kopuru horretan ibiliko dela, eta hor bideoan ikusiko duzuenez, blog bat ere badu Maierrek, eta Maierren antzera alako kasuak dituzten gurasoek, ez besteak beste proiektu bat badutelako oso polita dokumental bat egiteko asmoa dute, gaitzau duten umeen gainekoa, emaidazu eskua izenekoa, eta bertan helbidea ikusiko duzuenez, gero sartzaitezten merezi du eta denon artean laguntzerik baldin badugu, aurrena bintzat Maierren lekukotza entzungo dugu ongiru ditzen bazizu. Zer moduz daukago? Itxaso ondo, bai oso maja da, oso horreza da zaintzen, baina berak dauzkan eragozpenekin ez da bil, orduan ez du hitz egiten, askotan kosta itzen da jakitzea zer daukan, minen badaukan kasuetan, eta ora, ez eta oso ondo komunikatzen dan, bere mugen barruan, baina ondo. 13 urte dauzka, ez da bil, ez du hitz egiten,
gure laguntza behar du edo zer gauzatarako, bai jateko, hori ez, pardelak aldatu behar zaizki oraindik eta holako gauzak. Horrek eskatzen duzuen aldetik dedikazio handi bat, noski, eta horrek batzutan egiten du, ez bateragarri izatea norberaren lana eta etxeko lana, ezta? Hori da, eta beti behar duzu norbaiten laguntza. Baina hori, gurasoi eskatzea laguntza hori ere, ez da oso bidezkoa, ez? Urak ere nagusitzen duaz, eta saia da, 13 urteko ume bat mobitzia, eta orduan behar duzu, hori. Berez, hori zuk esan dezuna, ez? Saia baldin bada, umen horrel batekin bizitza, lana eta familiako bizitza uztartzia, bare gehiago olako kasuetan, ez? Ze oso saia da norbait topatzia ere, olako miak zaintzeko prest da ona. Eta norbait topatzeak ere horrek gainera beste gastua suposatzen du, eta horrek lehendik ere garestia den bat garestitu egiten du. Hori da. Izaten da normalean, beste zaintzaile batzuk, baino garestiagoa. Eta gero beste behar berezi batzuk ere izaten dituztela, itxasuan kasuan adibidez, ezin du esnekirik hartu, orduan elikaduran ere kontua handiz ibili behar da, gero pardelak ere, hori 13 urte dauzkat, oraindik pardelekin jarraitzen dugu, ez? Orduan diru laguntzakoa daude, baina, bueno, berak behar duan erdira ere ez dia heltzen, ez? Halakoetan pentsatzen dut gurasoen kezka nagusiena noski beste bat dela, dirua bigarren maila batera pasako dela, baina bada dirua ere kezka bat, ezta? Ze beste, gastu suposatzen du horrek eta gastu horri aurre nola egin. Hori da, zaila izaten da, gainera nioen dela gutxira arte, itxasok 2 urte zeuzkanetik bakarrik bizi izan naiz, eta hori, momentu batzuk oso gogorrak izan dira, ez? Eta nola ateratzen da bat aurrera alakoetan? Nola ateratzen den bat, esfortzu handiak inez, ez? Esfortzu handiak inez, baina, gauza asko, balen itzen zen gauza asko itzen utzita. Baina, bera ondo ikusten baldin badezu, eta gero berak ere momentu hon asko ematen ditu, orduan, diruari ez oso inolako garrantzik ematen olako kasuetan, baina beharrezkoa da, bizitza duin bat izateko beharrezkoa da. Kontua da orain estadistika edo egin dute eta zenbakia jarri diote. 170 adibidez, xahutzen omen da alako kasuetan. Zuk esango nuzunuke baietz, nahiko... Bai, nik baietz esango nuke, gure kasuan behintzat hala da. Ze, kontuan izan da itxasok zaintzaile bat beharko lukela bostetatik aurrera, eta ni 10 aldera arte ez naizela heltzen, eta hori, eskatzen dutena zaintzaileek gutxienez 10 euro orduko baldin bada, ez? Kontuak itzen baditugu 1000 euro baino gehiago dira, orduan. Matematikak ez duela hutsik egin. Ez. Eta laguntzak eta izan aldira edo? Bai, badaude, diru laguntzak badaude, eta gainera itxasoke dependentzia mailarik altuena daukanez, nahiko, kobratzen duguna da 550 euro. Baina hor, 550 euro horietatik, kentzen badituzu pardele 100 euro gutxien ez hilero, badituzu zenbat galditzen den, ez? Eta zaintzailea ordaindu behar baldin bada, 400 euro horiekin. Gastu handia, hilero. Kinketak egin ez gero... Suposatzen diena horrelako familia bati. Nik menpekotasun legea aipatu nahi nuen, ez? Diru laguntzena badakigu, ez dakigu hemendik aitzinera alare, bera, hemen aritu gara, hauteskundeen inguruan, eta ez dakigu gobernu berriak zehazmo duen, dependentzia legearekin, baina tira... Esan zuen, Rajoy, esan zuen ez dela bideragarria, ez? Lege hori, ez zen haren kontra jarri, ez zuen esan legea ez zuela nahi. Aztertuko zuela. Ez zuen esan, baietz, hori nesen nire kexua. Ez dakigu zer eginen duen, baina alare ez dakit nik ere egokia den, nola ikusten duzuen... Legea hona da, baina, eta gen komentatzen, eta adibidez Erki Autonoman aldundiak daukate menpea horretan, eta 100 jarri dute martxan, diru laguntza behar duen menpekotasun lege horrek, ez da. Baina legea, atarazen moduan egogoratzen naiz aurrekontu batzun aurrean jarri zela, azaro batean izan zela, eta bapatean legea jarri zuen martxan norbaitek, eta kasu honetan, eta horretan negoen Zapateroren kontra esanez, neurriak hartu behar zirela, talako legea jartzen baldin dituzu, alboan jarri behar duzu dirua. Eta zema kostatzen du horrek. Eta ez du balio, brindis al sol bat moduan egitea, lege bat jartzen dut martxan, eta orain Erki Autonomo guztiek jarri zuen martxan lege hau, nik esaten dudalako. Eta Erki Autonomo batzuk, ez dute ez da jarri ere ez, Madrid adibidez. Ez dut pentsatu ere zinundik inora jartzea lakorik. Baina hona adibidez, eta ez dakit oso sensiblea garen ez, eta nik uste izan behar garela gai honetan gainera, aldundi guztia hemen Erki Autonomo bat. Esan dugu jarri zuten martxan aurrez aurre eta diru. Eta diru, azken batean diru
pilo bat da, eta jarraitu behar dugu hortik, eta ez dakit nola, baina kutsa hori ezin dugu inundik inora ikuturez. Home, kontua da orain krisialdi ekonomikoarekin eta bar, gainontzeko esparru guztietan bezala, honetan ere dirua faltako dela. Ez dakit bakarrik diru kontua dena, aplikatzeko modua behar bada, kudeatzeko modua ere bai. Nik esan nahi nuen, hemen nabil horrela esan nahian, baina, lehenengo, lege hau genero kontu batetatik dator eta gehien bat dator aldarrikapen feministengatik. Familiei buruz hitz egin duzue, baina hor zaintzaileek eguneko 89,1 emakumezkoak dira. Hori batetik. Hausnarketa oso potentea egintzen zaintzen inguruan eta hor emakumeek egiten dugun lan izkutu horrekin, eta lege honek azken finean egiten zuena zen pixka bat agerian jarri hor zeuden arazoak zatilean etzegoen ezer. Legea atera zenean, memoria ekonomikori gabe atera zen. Hau da, lege guztiak berdintasunezkoak ez ezik, daramate memoria bat, hau da, santzioak, tabakoaren bezala, eta horrelako gauza. Berdintasunekoak ez darama, menpekotasunak ez darama, eta horrela. Orduan, zein da kontua, hasitzen nian adibidez, gizarte zerbitzuak ebaluaketak egiten zituzten, zatik lehenengo pausuak hoiek ziren, hau da, diru laguntza hoiek ebaluaketa batzuen menpe egiten dira. Orduan, behar dezu norbait, etxera joaten dana, eta ebaluatu egiten duena zein da egoera. Jende asko... Eta gero, pentsatzen dut, kontrolatu ere bai. Hori da bai, kontrol bat dago, eta gehien bat, gizarte zerbitzutatik bideratzen da, horrelako, eta orduan hor gertatzen zena zen, ebaluaketak egiten ari zirela, baina oraindik etzekitela, zenbat diru nola banatu egin behartzen, orain pixkanaka hasi egin dira, batzuk jaso egin dute, baina ez gehiengoak. Baina hemen dakagun arazoa da, familia edo etxe barruan emakumeek egiten duten lan doain hori, azken binean, ez da bakarrik, menpekotasuna gainera, bi urteko ume bat menpekoa da, hau da, gizakia berez menpekotasun hori dauka. Orduan, gertatzen dena da, eta berriro ere, nik uste orain Raxoi aurrera pausu gutxi eman badira lege honekin niretzako oso eskasa, oso gaizki atera, dirurik gabe atera zen, eta batzuk egia esan aurrera eraman egin dute, beste batzuk ez, baina orain, seguraski lortu dugun guzti hori galdu egingo dugu. Orduan, gainera, trampa nik uste soldatarena eta azken finean egiten dena da emakumei diru bat eman, oso diru gutxi, urteak pasatzen dituzte etxekoak zaintzen, agureak direnean agureak, umeak direnean umeak dira, baina gehiengoetan gainera hori ez da kualifikazio bat, ez da ezer, pertsona hori joan egiten danean, hil egiten bada, edo beste toki batera eramaten badute, emakume hori aurkitzen du bere bizitza osoa egondala norbait zaintzen, ezertarako. Orduan, nik gutxienez zentratu nahi nuen debatea kontestu honetan. Hori da, menpekotasun lege ateratzen testu ingurua, emakumeen kontu bat da, eta galtzen aterako garenak emakumeak izango gara. Interesgarria da, Josebek planteatu duen hori, gainera ahotsa unitzek ere errate zuten diruarekin bakarrik ez dela konpontzen, horrek azpian bertze eztabaida bat behar duela, berdintasunaren ingurutik, eta hala ere, egia da, diru unitz behar dela, urko karraten zuen bezala, eta hain ere Bilboko gizarte zerbitzuetako zuzendariarekin ere solastu zara hortaz? Bai, alaxe da, berarekin aritu gara pixka bat radiografia edo profila zer nolakoa ote den bertara diru laguntzen eske joaten den kasuan. Berak dio legea sortu aurretik elbarrien gaia adidez nolabait bideratuta bai bazegoela, batez ere kasu gehien oraingoan menpekotasunaren legeak jende adinduaren gainekoa izan dela, ez da jende nagusiaren gainean, haiekin zer egin edo nola egin. Krisiak esan dugu, eraginik ote duen edo, guzti hori galdetu diogu Pako de Sari, bera da esan bezala Bilboko gizarte zerbitzuko zuzendaria, eta nolabait ere lehen galbae hori beraiek egiten dute, gero kasu honetan Bizkaiko Aldundira jotzen delako, eta bertan onartzen delako zenbateko laguntza emango zaion, edo ez, edo baino behintzat lehenengo galbaea beak egiten dutenez, beak egoten direnez harremanetan jende horrekin, berari galdetu. Zer nolako jendea da gehien bat zuen oinarrizko gizarte zerbitzura jotzen duena? Mota askotako pertsonak etortzen dira, normalean, pertsona nagusiak edo pertsona nagusien aideak edo familiakoak, menpekotasunaren espediente bat martxan jartzeko, gero etxez-etxeko laguntza eskatzeko, batzuetan ere beste zerbitzuak eskatzeko, bai. Eta zer laguntza da gehien eskatzen dutena, diruarena,